A ver, bigarren behariketan, moten digute zenbadan kosinu, kosinu positiboa, errobosatiru, eta esaten digute sinu negatiboa da. Lehenko bauza, gogoratu, dala beti lokalizatzea ondo nun dagoen angeloa, ze kuadrantekoa dan angeloa. Sinu negatibo bada, hor behan egon behar da. Barketu. Hemen txe behia, egon behar da. Eta kosinu positibo denez, beraz, badaki kosinu positibo, sinu negatibo, eta tangente ere hemen negatibo izango dela. Bale? Ba, lagoren kuadranteko da. Orduan, azten gara, sinu berbi alfa, kosinu berbi alfa, berdin bat denez, kosinu esagutzen dugunez, ba, sinu karratu alfa izango da bat ken hau berbi. Beraz, geratzen da bat ken bost behatziren, hau da lau behatziren. Sinu karratu, hau bada sinu alfa izango da plus minus erro lau behatziren. Plusa kendu behar dugu sinu negatibo darako. Beraz, tatxe egin dugu hori eta geratzen da minus bi ere. Vale? Sinu minus bi eren bada, tangente alfa, denez sinu zitiko sinu, ba, minus bi eren, zati, erro bost eren. Horatzen da, minus bi bider iru, zati, iru bider bo, erro bost, simplifikatzen dira, eta hori arrazionalizatu ingo dugu. Vale? Beraz, tangente alfa, geratuko da, minus bi, bi ere erro bost, zati bost. Beraz, sinu, hemen daukagu, eta tangente, hemen.